Ona hemen histori bat benetan gertatu zena, garaian damutu ziren bineska zargazterena. Batak izena zun Pepi eta bestea Julita, bata itxusia zen da bestea ezan Polita. Apaiza mojan pare, gaur egun asko dare, Politaren bila joan da itxusirik gabe. Pineska azkarra zan naizak alabaza jaso, pareko mutil guztiei egiten zien eraso. Julitak ez zuen maite baserritarraren martxa, señoritoa naizuena albazena beratxa. Apaiza monjan paren, gaur egun asko dare, Politaren bila joan da itxusirik gabe. Antxe rantxo handian, antxe ni bizi nintzan.